Nanka! Bai, gaur kultur aniztasunaren nazioarteko egunean Nanka elkartearen bideoklipa eta kulturartekotasuna modan propuesta aurkeztuko dizkizuegu. Nanka, poliki. Poliki ari dira senegaldarrak eta euskal herritarrak elkarrekin lankidetzan. Eta lankidetza horren fruitua da, orain ikusiko duzuen bideoklipa eta kulturartekotasuna modan proiektua. Begiratu ze bideoklip polita eta gozatu gaur bertan aurkeztu duten arropa aukeraz. Bai koloretsua, bai polita. Nanka elkartea bizipoza.eusen ere aurkitu dezakezue. Munduak guztiontzat behar lukeelako. Gora koloretako mundua, haupa, nanka.